Ni jarri dizkiot bi izenburu bat, baina bi alderdi bezala moduan, ez? Alderdi batetik da lehenengoa eta izenburu nagusia da nolabait barrura itzultzea. Eta hori azpimarratu dut evangelioko esaldi batekin, ez? Ez beldurrik izan, zoazte, bera Galileatik aurrean duzue. Nolabait, bueno, erretiro moduan, gogoeta moduan, otoiz giroan eskatu zitzaidan, egun hau, eta niretzako eta nire bizitzatik aporte egin dezakedana da hain zuzen barrura bueltatzea, itzultzea, ez? Eta irekitasun batetik. Nolabait, barrura itzultzeak suposatzen du beste zerbaitera iriki behar naizela entzuteko, jasotzeko, eguneroko horretatik agian, edo harrapatzen dagoen horretatik aldendu, baina horregonaz, baina leku eginez beste zerbaiti. Eta bestalde, ez da itzultzean ere baitara itzultzeagatik, baizik eta Galilean aurretik dagoen horrengatik. Eta azken finean da Jesus, eta Pasko denboran gaudenez da berpiztua moduan. Orduan, alderdi horiek oso esanguratsua egiten zitzaidan, berpiztuaren pasartetan ez beldurrik izan. Bakea zuekin. Zergatik beldurtzen zerate. Bueno, bagian hain gaurko giroarekin ere lotua, hainbeste egoerak bildurtu gintezke, ilundu, kezkatu, zerk. Eta oso kuriosoa da, berriro ere Jesusek gure beldurren aurrean jartzen gaitu, baina ez epaitzeko baizik eta nerekin ahalduzue. Orduan, pixka bat hori jorratzea eta lantzea izango litzateke. Otoiz giroan,